ikastetxe bat ekintzak baino askoz gehiago egin beharko luke. Eta horregatik autokritika falta dagoela esaten dut. Energiak eramaten du hori egitea asko pentsatu gabe. Orduan, pues hori, dago espazio gutxi, bai fizikoki eta bai denbora aldetik hitz egiteko, autokritika egiteko. Askotan ikusten da gaztetxe bat dela gizarte kanpoko zera bat, baina hori hartu behar dugu bai gaztetxe bat gizarte barruan dagoela, nahiz eta aldatu nahi hori izatea. Eraldatu nahi badugu gizartea, pues hasi behar gara gugatik. Zaila da, baina ez etzinezko. Imaginario soziala da, pues hori matxista dela diskoteka dagoena, edo el viejo verde, edo ez dakitzer, baina guztio dako joera sexistak eta gero bebai oso zaila da zure laguna ikustea matxista dela, edo gu behu matxista garela. Ni neuk bada euskadak joera sexistak eta ni nahi lehenengoa izatea joder, hau ezin dut txatu edo ezin dut esan edo baina hori ezikata dela eta askotan egiten ditugu milaka gauzen kontzintuki, baina horrek ez du esan nahi ez dugula aldatu behar. Eta ez da egun bateko prozesu bat, ez, da bizitza osoko prozesu bat oso luze eta esparro guztietan, eta askotan gizarte honetan ematen du ez baldin bada gaur edo biharen matxa eman gauza bat, batek ez du ezertarako balio. Teoria eta praktika aurrera eramateko elkarrekin izan behar dela hori lehenengo, kontzienteki, denbora eman, pentsatzeko zer egiten dugun, nola egiten dugun, eta ematea denbora hau. Eta ematea denbora eta lekua. Askotan gaztetxeak, gaztetxetan daude espazio oso aproposagoak egiteko kontzertuak edo ez dakit, milaka gauza, baina ez dago leku apropos bat egoteko lasai izketan edo hotza dela eta edo zarata dela eta edo atean daudelako eta jendea pasatzen da momenturo. Ba, hogei mutil eta hiru neska. Dio, ostia, pues, niri datu horrek ematen dit pentsatzeko. Osea, zergatik espazio libre batean eta edo nor parte hartu ahal duen espazio batean bakeneko hogei mutil eta hiru neska daude. Zerbait gertatzen da, eta neskat gero esaten zidan, ah, pues bai, hasi nintzen pentsatzen dut. Pues agian ez da kasualitatea, oztopo pilo bat dauden kontzienteki edo nor parte hartzeko. Feminismo lantzen duen neska batek zailago egiten zaio gaztetxe batean parte hartzea, bai abega, gizartean parte hartzea, edo familian parte hartzea, edo bikoteekin. Hori hanbat gauz ikusten dituzulako aldatu behar dituzula, eta da zuri bizitza, osea, ezin duzu borrokatu momenturo, osea, oso nekagarria da. Nik uste dut, gaztetxak emakumeentzako eta emakumeek egindako gaztetxak atera egin dira, emakume batzuek hanbat esparrotan desengainatu egin direlako. Eta autokritika dela eta pues, dute ikusten ber esparru dela mixto, esparru mixto bat, pues, nekatu egin direlako. Ikerketan neska batek esaten zuen, nik nekatu egin naiz. Oza, ja, nik ikusten dut bizitza modu batez, nik egingo nituzke gauzak beste forma batez, baina lehentasunez bada jartzen horretan, gaztetxe batean, zergatik nahi duten espazio propio bat. Osea, ez da kuestionatzen zergatik behar duten. Osea, beharra bat dagoelako, bezala zen ez ikizituko. Thank you.